Gero beste bat izate zen, entxafos. Entxafos zate gina. Bentajia eman bati, eta aurra harrapatzera. Aurra harrapatzera. Txafos, inok ez dakiz erdean, txafos. Alderdi baten kuadrilla bat, eta beste baten beste kuadrilla bat. Da, erdixa baino, urrao, porterixa lehenao, arraixa bat. Da, antxean, kei pinitxa, korrika bestaldia abena harrapatza egin duen. Arraixa bat erdixan, klarionak inedo... Bai. Erdixa baino, porterixia, hemen geunden batzuk ez da. Hemen arraixia. Gero, bestaldian beste arraixa bat eta beste batzuk. Da, arek etorri biazia nona, hanki epini eta korri kasi, abera harrapatzen genduan, ara heldu baino lehenago. Arraixan? Hanki epini. Hanki epini? Hanki epini. Da, seinale bat eman da korri kasi. Bai, porterixen zeudenak eta bai hanki epini zabanak. Txafos esatea ginoa. Txafos. Ez dakik zer zezan, txafos. Orduan, harrapa bezkero? Abrat, ezkerta. Eta hola... Zein gelditzu gehiago, ba, aretsik irabazi.